ia labur-labur egin dezakegun, ba, mai bakoitzean atera den ondorioen labur pentso bat, bai? Ba, kontzeptu garrantzitsuenak sozializatzeko eskatuko diogu idazkari bakoitzari. Alderari, atera zaizkegun ideiak izan dira, bueno, ba, ideia on bat eduki behar dala, ez? Baina ideia honi filtro bat aplikatu behar diogula. Eta bueno, bebai atera dana izan da, ba, bueno, gero lor egin beharko genukela izango zan, marka bat sortzea, ez? Ba, herri moduan edo marka bat sortzea, ba, gero marka hori indartzeko, eta holan atzetik, ba, denok sektorean eta industrian dauden gainontzeko enpresak batzetik joango garenak, ez? Joango direnak. Ba, hainbat proiektu sortu beharrean, ba, proiektu handi den artean, proiektu handi bat egitea, eta denok batera lan egitea, ba, marka bat sortzeko eta kanpora ateralizatea, ez? Ba, adibide bezala, sukaldariena atera da, ba, gaur egun sukaldaria eta euskalduna bazara, baina, ba, ezagupen bat daukazu, ez? Gutxi gorara, bueno, ba, holan esan dugu. Bebai, pentsatu dugu faktoria horretan, ba, formakuntza bat egon beharko litzatekeela, formakuntza tarte bat egon beharko litzatekeela, baina formakuntza integratu bat. Hau da, telebista publiko hau, traktorea izatea, eta horrekin batera lan egitea bai unibertsitatea, sektorea eta administrazioa. Denok batera, ba, formakuntza on bat ematea, marka bat ere sortu alizateko, ezta? Eta bueno, etxegin dugu bai, ba, lan egin behar dugula bi esparrutan, ba, sektorean lan egin behar dela, baina bai, bai, baita ere aldi berean nazioartekotzean eta integratuta egotea, ez? Ez bakarrik egotea sektorean eta nazioarte mailan, que esté interrelacionado edo, ezta? Zerbait aportatu nahi baduzue, ba. Eta bebai esan dugu, ba, mentorizazio programak egon beharko litzatekeela sektorearen ezagupenarekin, ba, lehen hasieran komentatu dugun filtro hori, ideien filtro hori egiteko. Eta amaitzeko, ba, bueno, esan dugu publikoa ezagutu behar dela, ez? Zer nahi duten eta momentuan modan edo dagoena jakin behar dela, ba, eduki horiek sortzeko, ez? Eta baita ere, ba, kontsumo ereduak, ba, lehenago ezagutu behar ditugula, ba, igual egotea, ez? Hor pendiente eta erne, ba, zer kontsumituko dan eta nola kontsumituko da. Ez, como un observatorio bat edo, ba, sortzeko. Bai. Talde honetan atera diranak izan dira, bueno, horko ideia batzu tan oinarrituta betare, sektorean barruan dinamika ezberdinetako jendea bilatu beharko litzatekela, disiplina ezberdinetako jendea, ideia trukaketa bat egoteko, eta gero ondoren, ba, transmedia edo egin ahal izateko, eta beste ideietako bat izan da, edukia asko landu beharko litzatekela, edo mintzate produktu berritzaileak sortzeko alegina imerko litzatekela, imazde gehiago esan dute, ba, orain bastante atzeratuta ikusten dela hemengo sorkuntza eta banaketa batez ere, eta gero, ba, hori, banaketaren arloan, ba, telebista eta mugikorrek baldintzatzen dutela askotan arrakasta, ez da? Eta telebistaren barruan, ba, nahi eran ikusten dela gehien bat edukia. Ba hori, produktuen konsumoa nahi eran egiten dela, originaltasuna bilatu behar dela, orain askotan beste leku batzutan, beste herrialde batzutan ikusten den produktuen kopia egiten saiatzen dela, eta horrek askotan arrakasta mugatzen dela. Edukia prestatzerako orduan, gerora nola kontsumitu behar den, nola merkaturatuko den ere pentsatu behar dela. Eta hori, edukia berz ere, ba, gailu ezberdinetarako, ba, proposa izan behar dula. Eta horretaz aparte, atera da baita ere beste ideia bat, edukia adin franja ezberdinetarako eta prestatu behar dela, ez da? Edukia kalitatea esaten dugunean kalitatea zer den, ez da? Eduki ona franja ezberdinetarako, ba, batzuk adibidez
gaztetxoenek askotan YouTube-en ikusten dituztela, YouTube-en ikusten dutena zer da, hori arrakasta da. Bueno, 12-14 urtetik aurrera euskarazko kontsumoa bukatuten dela, hor dagola izugarrezko zuloa, ez da? Eta ETB ikustetik pasatzen direla YouTube eta El Rubios eta horrelakoak ikustera, orduan hor zer da, nola aztertu behar da hori, ezta. Eta hori markarena sortzearena eta transmedia egitearena. Ba, sare horiek osatzeko espazio bat beharko lukela, onartzen da, horri diagnostiko atomizazio bat izan dela, eta inkluso kompetentziak sortzen direla, azkenean subentzio politika horrek ere laguntzen ez duena. Eta hori gainditzeko, igual espazio bat izan zitekela, edo, claro, zaila, eta zentzu horretan hori gainditzeko aukera emango balu eta horretatik baliabideak konpartituko balira, hainbat baliabide, ba horrek ere izango luke. Beste alde batetik, aipatu diren beste gauza batzuk labur-labur, ba horretarako, bueno, gero ja produkzioaren aldetik eta jakin behar dela jendeak zer konsumitzen duen eta ze soportetan eta nola konsumitzen duen jakiteko zer dan produzitu behar duzuna. Ez? Orduan, hemen plantea da galdera ia ikerketa zentru bat izan beharko luken, edo produkzio zentru bat, ez dakit horri erantzuna eman diogun, ze ez dugu horretaz denok hitz egin, baina bai izan dira planteatu diren gauzetako batzuk. Ia ikerketa zentru bat izan behar duen, produkzio zentru bat izan beharko luken, eta gero aipatu den beste gauza bat, baita ere diagnosiaren ikuspegitik da, bi nolabaiteko bi generazioen arteko txokea dagoela, analogiko digitalaren artekoa, eta horri ere erreparatu behar diogula, azken finean, pues aldaketa garai batean gaudelako. Eta horrutik. Guk ere bukatu deu solasaldia, pixka, galdera batzuk egiten gure buruari, ez? Aberre faktoria, ba, zertan datzan, ez? Jakiteko, aberre helburua benetan, ba, zein izango dan, eta bueno, guk ez dauko horretako erantzunik, noski? Baina, bueno, bai, zehaztu deu, ba, konektibitate bat egon beharko dula, eta horre faktorian dauen jendian artean, ba, egon beharko diala be bai, konektauta bai administrazioarekin, bai enpresekoekin, bai igual unibertsitatekoekin, edo. Gero galdetu de gure buruari bebaitzuk esan dezuna, bere horre sorkuntza tailerrak bakarrik izango dian, edo sorkuntza faktoria edo ekoiztu egingo duten. Hortako, bueno, guk ikusten deuna da, han egongo dian langileak edo bebai, koordinatzaileak igual izan beharko diala bebaire, eta koordinatzaile hoiek, ba, bazakite enpresatik etorriko dian edo nondik etorriko dian, baino ikusten deu bai ezagutza bat euki beharko dutela, ez? Gero itzen deu ere hori esan dezuten abe bai, aber prestatzen dian edo materialak edo sorkuntza hori, aber bakarrik bezero batentzat izango dan edo ez, aber, bueno, pentsatu dugu igual ikusentzunezkoa beste hainbat sektoretan ere erabiltzen dela, orduan, ba, bueno, aber ezagutza hori hor barnean ere egongo dan. Eta gero, azken puntu modun, prozesua, ondo irudikatua egotia, ez da, helburuak ba oso ondo zehaztuak egotia. Txiringitoarena erabili da apur bat neutralizatzeko egon daitezken arrisku batzuk. Eta da, badauden azpiegitura batzuk dagoeneko existitzen diren beste batzuen errepikapena ez izatea edo izatearen arriskua. Eta hor, bai, eiken, EITB eta bestelako ja dagoeneko martxan dauden erakunde eta enpresa edo enpresa klasterren presentzia ja badago, duen horrik rentabilizatzea eta ez horren beste azpiegitura fisikoa, baizik eta ez fisikoa, ez txiringito bat, ez montaje bat, baizik eta sorkuntzarako eta ideietarako lapikoa, hori da bigarren hitza. Ikusten da mai hontan azpimarratu da, ze garrantzitsua den, kanpoan egiten diren gauzak ezagutu, barruan dauden beharrak, nahiak, interesak, eta gazteak, bereziki gazteak direnen kontsumo portaerak zeintzu dien, horiek aztertu, ikertu, eta horientzako ideiak lantzeko azpiegitura bat eukitzea, izatea, hau, faktoria bera.
Beraz, ideia lapiko bat. Eta gero, sektoreak, erakundeek, eskua sartuko dute partaideak diren sektoreek, eskua sartuko dute eta nahi duten ideia aterako dute aprobetxatzeko. Orduan, ikusten da orokorrean sinergiaren komenigarritasuna, bai erakunde publiko eta bai pribatuena, unibertsitate desberdinena, eta orokorrean edukien zentraltasuna. Edukiak egingo gaitu bereizgarri, edukiak egingo gaitu etorkizunera begira zer eskaini eukitzeko dinamikak eukitzea. Edukiak berak markatuko du arrakasta. Eta horretarako ikustea faktoria toki egokia izan daitekela. Faktoria zubilana indezakela, sortzaileen artian eta ba, industrian dauden pertsona desberdinen artian, askotan onduan bizi gehala, oso gertu bizi gehala, baina ez gehala elkar ezagutzen, eta garrantzitsua izango litzatekela ba, proiektuak aurrera atatzeko, batzuk beste notizik izatia. Euskarak euki dezaken ere azkenean euskarazko edukiak sortzeaz ari gea eta euskarak euskaraz sortzeko motivazioak sortzearen garrantziaz, ezta? Komentatzen zen garai batean agian Wikipedian edo sortu ziala euskarazko edukiak edo igotzen zituztenak eta gaur egun YouTuberrak eta gaztelaniera edo erdera jotzen dutela. Orduan igual hor euskararekin ere garrantzi bat horri eman. Eta pixkat, hoxe, eta lokaltasuna, hurbiltasuna eduki dezakeen ere garrantzi azkenean guri historiak kontatzia imitaziora erori gabe. Ezta? Pixka bat hutsa, ez da. Lehenangoko galdera egiten genuena geure burueri izan faktoria bat zertarako, ze helburuz, beharrezkoa alda. Eonezkero, euskarazko kontsumorako joerak bideratuko duen proiektu bat izan beharko luke. Ontxe komentatu duten bezala, ikusita gazten kontsumo iturak bestelako hizkuntzetara jotzen ari diela. Bestalde, sortzaileei babesa ematearen garrantziara aipatu da, eta euskeraz sortzen duten, sortzaile hoien, ihesaldiak ekidin aldera. Erderazko fuga de cerebros ura euskal sormen prozesutan ematen ari dela somatu dugulako. Leku fisikoa izan zitekela aipatu da, hemen zeharkare Tabakalera aipatu da, eta baina garrantzia ere eman zaio herri txikiagotan ateatzen edian sortzaileen gana ailegatzeko beharra. Dana hiriburu baten zentralizatzia fisikoki edo estrategikoki ere igual elitzatekela egokia izango, haizik eta bestelako lekutan espazio merkiago dialako eta sortzaileek herri txikiagotarako jotzen ari dialako. Bikaintasuna, ambiziotsu izatearen garrantzia ere aipatu dugu, eta faktoria horrek talentuak sortu, identifikatu eta erakartzeko gaitasuna izan beharko lukela aipatu da. Beti ere, honen jarraipena eta kalidadea bermatuko delakoan. Ondo daudela, baliabideak eskaintzie, ondo daudela mundu guztiaren eskuzea, baina benetan kalidadea eta lehiakorra dian proiektuak eta sortzen diala bermatuko duen ebaluazio jarraipen bat edo gainbegiratze prozesu bat egon dadila. Ikusgarritasuna eta biztaratzeko gure produktuak, euskarazko proiektuak eta produktuak biztaratzeko beharra. Marketingen ez gabizela oso fin aipatu dela, baina ez gaitasun falta beti baizik eta baliabide urria ditugula. Asko inbertitzen dugu sormenean, asko inbertitzen dugu egitean, da behin eginda dagola ez dakogula baliabiderik hori biztaratzeko, zabaltzeko eta azkenean bertan gure kajoitxuan gordeta polit-polit gehatzen dela. Sortzaileak kolektibizatzeko ere beharra atera da. Hau da, sortzaile kolektibo diferentek, baina aman komune dituzten baliabideak pilatzea, taldekatzea, eta hori lehen aipatu den koordinazio hori erabateko
premia duela adierazi dute bai hemen. Eta baita ere, pues aipatu da naia edortak urtzikera aipatuten bezala, edukiak duen balioa, kalitatea. Gaur egungo gaztiek eta ikasleek ez dien gaztiek bai, ingelese ez diote hainbeste hizkuntzari erreparatzen, ez dia igual duela urte batzuk zeuden gazte militante hoiek, baizik eta edukia errepatzen badiote. Ber interesekoa bada kontsumituko dute ingelesez, gaztelaniaz, frantsesez edo bestelako hizkuntza baten badaudere. Eta hoxe izan da.